Mendekotasun handia duten 708 personentzako egoitza tasak urtean 825 eurotan murriztuko dira. Iruñeko udaltzaingoko 30 udaltzain lanpostu betetzeko oposiziorako deia eginda. Etxe kaleratzek 41% egin dute behera lehen hiruhilekoan. Herri Sanferminak Sanferminetako egitaraua aurkeztu du. 6 garbigune gehiago jarriko ditu Iruñerriko mankomunitateak Eguesibarren, Taxoaren, Zubirin, Arren, Etxaurin eta Muruzabalen. Nafarroko aireko lehen irudiei eta ia 100 urtekoi balio eman zaie ortofoto forman jarrita. Nafarroan ia 70.000 persona bizi dira bakarrik. Euskadiko Orkestra Sinfonikoak edertasun handiko musika errusiarrarekin agurtuko du gaur denboraldia baluarten. Goazen eguneko titular nagusiekin. Mendekotasun handia duten 708 pertsonentzako egoitza tasak urtean 825 eurotan murriztuko dira. Eskubide sozialetako departamentuko personen autonomiarako eta garapenerako Nafarroko agentziak bizitegi zerbitzuaren tarifa publikoak aldatzeko izapidea hasi du. Eta beraz, mendekotasun handia duten onuradunek tarifa murriztua izango dute mendekotasun urria duen persona batek ordaintzen duen tasara berdinduz. Hori dela eta adinekoen zentroetan dauden personentzako 825 euroko murrizketa izango da urtean. 589 576 euro urteko desgaitasun fisikoko zentroetan arreta jasotzen dutenentzat, eta adimen desgaitasuneko zein buruko gaixotasuneko zentroetan daudenentzako urteko 523 euro. 347.087 euro urteko inbertsioa suposatzen du neurri horrek 906 personei eraginen die, hoietatik 708 adineko persona dira. 2013an Residen programa indarrean sartu zenean administrazioak mendekotasun handia zein urria duten personen kasuan zentroei ordaindutako prezioa bateratu zen. Bestalde, persona onuradunek eman beharreko tarifa publikoa handiagoa zen mendekotasun handiko personen kasuan. Horren ondorioz, plaza pribatua eskuratzeko zerbitzori lotuta prestazioa jasotzen zutenek mendekotasun urria izatetik mendekotasun handia izatera pasatzen ziren, eta jasotako prestazioa murriztu egiten zitzaien tarifa publikoa igotzen zen kopuru berdinean. Era berean hitzartutako plaza bat betetzen zutenek gehiago ordaindu behar zuten haien mendekotasuna areagotzen bazen. Iruñeko udaltzaingoko 30 udaltzain lanpostu betetzeko oposiziorako deia egin da. Ekainak 10ean Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratu da Iruñeko udaltzaingorako 30 udaltzain lanpostu oposizio bidez betetzeko deialdia. Oposizioen lehen hautapen faseak froga baztertzaile teorikoa fisikoak, psikoteknikoak eta osasunekoak edukiko ditu, eta bigarren fasean oinarrizko prestakuntza ikastaroak gainditu beharko da. 30 lanpostuetako 15 txanda irekira bideratuko dira eta beste 15ak Nafarroko administrazio publikoetako langilendako igoera txandara. Igoera txandako lanposturen bat bete gabe geratuko balitz, txanda irekikoei gehituko litzaieke. Igoera txandan oposizioa gainditu dutenen kopurua lanpostuena baino handiagoa izango balitz. Oposizioa gainditu dutenek txanda irekiko lanpostu hutsak eskuratzeko aukera ere izango dute, beti ere, txanda horretako izangaiekin lehia garbian arituz. Lanpostuak erdiesten dituztenak zen mailan sartuko dira. Deialdi honetan izena emateko epea 30 egun naturalekoa da, gaurtik asteartetik aintzinera. Epe horren barruan eskabidea aurkeztu eta izen emateko eskubide tasa dela eta 15 euro ordaindu behar dira. Eskabideak edozein udal erregistroetan aurkeztu ahalko dira, eta administrazio publikoen administrazio prozedura erkideari buruzko legean ezartzen diren bideetako edozein erabiliz.
Hautapen fase honako froga hauek osatuko dute. Froga teorikoa testerako ariketa baten bidez garatuko da. Deialdiko eranskinean jasotzen den gaitegiko gaien inguruan. Idatziz erantzun beharreko 100 galdera teoriko praktiko izango dira. 3 aukera egongo dira, hoietako bakarra balizkoa. Eta huts eginez gero balorazio negatiboa. Gehieneko puntuazioa 150 puntukoa izango da eta erdia hots 75 puntu, nahikoa izango da gainditzeko. Gaitasun fisikorako frogan hainbat ariketa fisiko egin beharko dira, zehazki pisua jasotzeko froga, bankako presa, uretan aritzeko gaitasunari buruzko froga, salutasun froga, barrop testa eta erresistentzia froga, kurs nabet testa, bakoitzaren balorazioa 5 eta 10 puntu bitartekoa izango da. Gaitasun psikoteknikoaren frogan izangaiek froga batzuk egin beharko dituzten lanpostoaren lanbide profilaren beharkizunetara noraino egokitzen diren neurtze aldera. Etxe kaleratzeek 151 egin dute behera lehen hiruhilekoan. Hipotekekin zerikusia izan duten etxe kaleratzek behera egin dute aurten. Urtarriletik martxora 14 izan dira eta 2018ko epe berean 24 izan ziren. Nafarroko Justizia Auzitegiak eman ditu datuak nabarmenduzian ia 151,7 jaitsi direla etxe kaleratze kasuak. Alokairuaren kasuetan antzerako datuetan izan dira. Alokairua ez ordaintzeagatik abian jarritako etxe kaleratzeak 77 izan dira eta iazko epe berean 78 izan ziren. Herri Sanferminak aurtengo Sanferminetarako egitaraua aurkeztu du. Uztailaren 6tik 14 arte Iruñeko Sanferminak ospatuko dira eta aurten Herri Sanferminak bi gune ezberdin erekiko ditu hiriburuaren bihotzean, Baratxuen plazan eta O plazan. Gaur zabalduko dute egitaraua. Herri Sanferminakek 4. urtez jarraian bestelako jai eredu bat antolatzeko presa agertu da eta aurtengo Sanferminetan porlanez beteriko Iruña honetan ereindako hazi horrek bere fruituak eman dituela azpimarratu dute. Gure hiria eta kultura merkantzia bilakatzen dutenen hormen artean bidea eraikitzen ari dira sustraiak eta jaietan ere eguneroko borrokek ez daukatela itenik gogoratu dute. Izan ere, sistema kapitalistak sustatzen duen jai ereduak egun oroz ditugun zapalkuntzak areagotzen ditu. Honen aurrean, parte hartzaileak, herrikoiak, ekologistak, kulturala, feministak, anitzak, antikapitalistak eta euskalduna dira Herri Sanferminen sustraiak eta horren defentsan lanean jarraituko dugu adierazi dute. Aurtengo leloa zapalduen jaia Sanferminen sustraia izanen da. Egitaraua hori dagokionez, azken 2 urte hauetan egin duten bezala Errekoletak eta O plazetan antolatu da. Bertan adin guztientzako eskaintza zabala eta anitza izanen da. Txikientzako tailerrak, magia ikuskizunak, karaokea, zumba, txalaparta ikuskizuna, estilo anitzetako kontzertuak, talde lokal zein nazioartekoenak. 6an festei hasiera emateko herri txupina osoa botako du Marabillas gaztetxeak. Herri Sanferminak ekimenetik azpimarratu nahi dute jada aukera dagoela uztailaren 11an burutuko diren Oko Joko Herri Olinpiadetan izena emateko horretarako, 6 eta 10 lagunen taldea parekidea osatu, bereizgarri bat pentsatu eta okojokonks@gmail.com helbidera idatzi behar da. Espazio berri bat izango da urten O plazan. Kilometro zero eta produktu ekologikoen ostatuko eskaintza baten aldeko apustua eginen da. Bertan zukoak, ardoa, garagardoa eta bar luze bat topatu galko dira. Bertan ere eskaintza gastronomiko paregabea izango da, bertakoa eta ekologikoa. Goizez uztailak 6, 7, 12, 13 eta 14an 11etakoak egonen dira. Eguerdian menuak eskainiko dira egunero eta kolektibo ezberdinen bazkariak izango dira. Azkenik gauez pizza eskaintza zabala izango da eta urten berritasun badago, taloak ere izango baitira afaltzeko. Uztailaren 6ko 11etakorako eta eguneko menuetarako lekua erreserbatzea gomendatzen duten. Herritarren inplikazioa eskatzen dute Herri Sanferminak ekimenetik, nahi duenak asftxandak@gmail.com helbidera idatzi dezake datu hauek ematen. Zein txanda, zenbat persona, izen abizenak eta telefono zenbakia. Betetzeko dauden 368 txandak webgunean aurkitu daitezke.
6 garbi gune gehiago jarriko ditu Iruñerriako mankomunitateak, Eguesibarren, Taxoaren, Zubirin, Arren, Etxaurin eta Muruzabalen. Iruñerriko 6 herri hauetan jarriko dire garbigune finko berriak Eguesen, Taxoaren, Zubirin, Arren, Etxaurin eta Muruzabalen. Jakina denez etxe bizitzetan sortzen diren hondakin bereziak gaika biltzea erraisten dute garbigunek. Beren ezaugarriengatik, ingurumenerako arazoa ekar dezaketen hondakinak eta egokia bada, birziklatu aurretik tratamentu berezia behar dutenak. Hori dela eta ez dira inolaz ere edukiontzietara bota behar. Halakoak dira, esate baterako, pintura produktuak, automobilenak, olioa, bateriak izoz kontrakoak. Produktu bereziak, fluoreszenteak, frigitzeko olioa, pilak, sendagaiak. Eta bai etxe tresna elektriko txikia, jostailuak eta arropa ere. Herritarri hondakin bereziak modu irisgarria eta egonkor batean bota izatea erraisteko beharraren gainean udalek helarazten zuten kezka bati erantzutera datoz gaurtik aurrera kokatuko diren garbigune finko hauek. Zehazki instalazio trinkoak dira, tamaina txikikoak, 2 kakotx 4 metro zabal, 5 metro luze eta 2 kakotx 5 metro garai. Kanpoan ahoak dituzte hondakin desberdina botatzeko eta barnean edukiontziak hondakinak pilatzeko. Beren edukiera mugatua denez ezin dira alderatu dauden beste 3 garbigune finkoekin, Iruñerriko landa esparrurako egokitu baitira. Garbiguneak kokatzeko egutegia atzo hasi eta ekainaren 19 bukatuko da. Ekainak 10 atzo Zubirin Orreagako etorbidean jarri zen ikastetxearen eta kiroldegiaren artean. Ekainak 12 asteazkenean Muruzabalen jarriko da. Ekainak 13 ostegunean Etxaurin. Ekainak 14 ostiralean Taxoaren Belabutzu industrialdean sartzeko biribilgunearen ondoan. Ekainak 14 ostiralean Eguesen Zaldua kalean herri zaharretik urbanizaziorako sarreran. Eta ekainak 19 asteazkenean Arren San Roman plazan. Unitate bakoitzaren kostua 15.000 euro ingurukoa da eta bilketaren aurrekontua Emausko trapuketariek egingo dute. Urtean 45.000 eurokoa izango da gutxi gora bera. Hondakin bereziak gaika biltzeko egitura biribiltzera datoz landa esparruko 6 garbigune berri hauek eta orain arte dauden 3 garbigune finkoi batu behar zaizkien. Eroski hipermerkatuko aparkalekukoa 2000 urtean jarri zen martxan, Leclerc hipermerkatuko aparkalekua 2005an eta Burlatakoa joan den urtarrilean jarri zena abian. Egun 5 dira astero 37 kokaleku desberdinetara joaten diren furgonetak eta aurreikusita dago udan beste 2 ibilgailu astea zerbitzu hori ematen. Era berean Iruñerri osoan arropa eta oinetakoa biltzeko 98 edukiontzi daude kokatuta 2017az geroztik. Nafarroako aireko lehen irudiei eta ia 100 urtekoi balioa eman zaie orto argazki forman jarrita. Herrilan zuzendaritza nagusiaren kartografia atalak Sitna kanalen bitartez duela gutxi argitaratu du 1927 eta 1934 urte artean Julio Ruiz de Alda Mikel Eizek airean ateratako irudi guztien eguneratzelana, foru komunitatearen 70% inguruko azalera hartzen duena. Nafarroan ia 70.000 pertsona bakarrik bizi dira. Gero eta jende gehiago bizi da bakarrik, eta arazoa ez da bakarrik bizitzea, arazoa bakardadea sentitzea da. Askok ez dute erabaki bakarrik bizitzea eta horrek ekar diezaieke arazoak. Osasun arazo mentala, fisikoak edota patologia desberdina garatzea. Nafarroan 78.600 persona dira bakarrik bizi direnak. Estadistika Institutuaren 2018ko datuen arabera, 75 urtetik gorakoak dira gehienak. 45 2017an 26.000 etxe bizitzetan bizitzen persona bakar bat, eta 2008an 30.700 izan ziren bakarri bizitzen. Eta emakumea aurpegia du bakardade horrek, 70.7 dira emakumeak. 21.700, hoien artetik gehienak 81 alargunak dira. Euskadiko Orkestra Sinfonikoak edertasun handiko musika errusiarrarekin agurtuko du gaur denboraldia Baluarten.
Porrota ala garaipena izeneko kontzertu programaren amaiera Iruñeko baluarten izanen da gaur arratsaldeko 8:00. Roberto Treviñok errusiar musikaren aldeko autua egin du denboraldia ixteko. Rachmaninov eta Tchaikovskirekin eta Alexei Bolodin piano joleari egin dio gonbita abentura honetan bidelagun izateko. Alexei Bolodin Errusiako piano eskolako eragin handieneko irakasletako baten ikaslea izan zen Moskun. Elisho Birsalazreren alegia eta 2003an ospea bere ganatu zuen, Zuritzeko Geza Handa lehiaketa irabazita. Ordutik Errusiako repertorioko gaur egungo espezialista handienetako bat izatearen sona erdietsi du. Bereziki besteak beste, Prokofiev eta Rachmaninoven autorei dagokionez. 2013an bere diskorik txalotunetako bat izan zena Rachmaninoven pianorako musikari eskaini zion. Rachmaninoven espezialista handia dela erakutsiz, Bolodinek piano errepertorioko obra konplexuenetako bati egingo dio aurre kontzertuaren lehen zatian. Konpositore errusiarraren pianorako 3. kontzertuari. Rachmaninovek pianista bikaina bera kontzertua bere buruarentzat idatzi zuen eta Bolodinek egundoko teknika eta erresistentzi fisiko handia izan beharko ditu. Ja ez baitio jotzeari utziko 40 minutoz. Kontzertuaren 2. erdirako Treviñok Tchaikovskiren 5. sinfonia hautatu du. 19. mende amaierako sinfonia original eta gogoangarrienetako bat. Ura sortzea gogorra izan zen eta inbeste, non errusiarrak adierazi ere egin zuen, nire sorgortutako burmuinetik zukutu egin behar zuela. Haren barruan Tchaikovskik forma sinfoniko handia eta literatura programa ezkutu bat uztartu zituen eta tensio horretatik, baita eslaviar folkloretik eta baletako lengoiatik ere gaur egungo sinfonia eder eta ezagunetako bat sortu zuen. Sarrerak salgai 10 eurotik 35 kontzertu hauetarako sarrerak salgai daude. euskadiorkestra.eus webgunean. 2018-2019 denboraldien amaiera, kontzertu programa honekin Euskadiko Orkestra Sinfonikoak abonu denboraldia amaitutzat joko du ekainaren 17an Bilboko Euskalduna Jauregian orkestra nagusi elkartuko bezala BBVA Fundazioaren jakintzaren mugak sarien kontzertua eskainiko du. 2019-2020 abonu denboraldia uda ostean hasiko da, zain izeneko programa batekin. Publikoa ez ezagunen barrenako bidaia batean eramango du, ia guztiz ezkutukoa izango den eta kontzertuaren egunera arte ezagutaraziko ez den programa batekin. Horren aurretik orkestra musika 15aldiaren edizio berri batean parte hartuko du baita Soriako musika jaialdian eta zinemaldian ere besteak beste. Zerua tarteka lainotsu egongo da, orduak pasala ostarteak gailenduz joango dira, baliteke noizbenka euri egitea, mendebaldeko edo ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da. Temperaturan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko da. Asteazkenean lainoguneak nagusi, goizean goiz hego haizea ibiliko da, arratsaldean iparraldera aldatuko da. Temperatura minimoak gutxi edo nahiko jaitsi eta maximak nahiko igoko dira. Mendekotasun handia duten 708 pertsonentzako egoitza tasak urtean 825 eurotan murriztuko dira. Iruñeko udaltzaingoko 30 udaltzain lanpostu betetzeko oposiziorako deia eginda. Etxe kaleratzek 41% egin dute behera lehen hiruhilekoan. Herri Sanferminak Sanferminetako egitaraua aurkeztu du.
6 garbigune gehiago jarriko ditu Iruñerriko mankomunitateak Eguesibarren, Taxoaren, Zubirin, Arren, Etxaurin eta Muruzabalen. Nafarroko aireko lehen irudiei eta ia 100 urtekoi balio eman zaie ortofoto forman jarrita. Nafarroan ia 70.000 persona bizi dira bakarrik. Euskadiko Orkestra Sinfonikoak edertasun handiko musika errusiarrarekin agurtuko du gaur denboraldia baluarten.